lehen da bizi osasuna da, garrantzitsuna, maila hauetan eta maila guztitan, baina gehiago maila hauetan. Garrantzitsua da gehiegi ez egitea, osasuntsu mantentzea eta horretako gauzak ondo egitea. Entrenatzailean lana ez da bakarrikan lasterketa baten emaitza onak lortzea, baizik eta horrekin batea kirolarian osasuna bermatzea. Nik ikasi nun IBEF eta orduan, dedikatzen naiz momentu honetan, kirolarik, erresistentziako kirolarik entrenatzea. Entrenatzen ditut bai korrikalarik, triatletak eta bar, eta batez ere momentu honetan txirrindularik baita ere. Kadetetan da esku bat aldizu egota batez frenatzen, esaten zer ez dezun egin behar, baina benetan markatuko dizuna entrenamenduk nik uste juniorretatik izan behar dula, eta dudigabenik bilatuko nuna izango zen konfiantza edukitzea entrenatzailearekin. Hau da, zuk ez baduzu konfiantza entrenatzailearekin, ez zein inoiz gustuko egiten dezunakin. Hau da, eduki berrezu konfiantza guztia, zure lanketa osoa entrenatzailean esku uzteko, eta benetan jarraitzeko beak esatizun guztia, kuestionatu gabe. Egia da gero zure iritzi eman beharrezula eta beakin lan egin beharrezula eta elkar lana ona dela, baina benetan entrenatzaile bat aukeratzeko izan behar du konfiantzazkoan ere uste. Kontun hartu behar da txirrindulari guztik ezberdina diela. Hau da, kontun hartu behar da pertsona nolakoa dan eta batez kasu hauetan ze kategoritako dian. Orokorren kadetetan oraindikan ez dira entrenadorek erabiltzen, jendeak erabiltzen ditu, baina ni behintzat momentu honetan juniorrakin eta sub-23 eliteekin nabil, orduan kontun hartu behar da oso garrantzitsua kontun hartzea, juniorra dian edo afizionatu dian. Afizionatu bat hartzezunen azkenen esperientzi handiakin dator, segurunik kadetetatik hasita, urte asko da makizki kirolean eta horrekin batea entrenatzaile batekin edo entrenatzaile desberdinekin, orduan ez zaiek gehiegi azaldu behar, bereek jakintzak badazkate, baina junior batekin igual bai, lehen entrenatzailea bali mazea, garrantzitsua da azaltzea gauzak nola egin behar dian, gure iritziz gauza egoki nola egin behar dian, eta bereek ondo ulertu behar du, gero egiten dugun guztiekin bereek ados joteko, azken baten. Bereekin hitz egin behar da, azkenen helburua zein den, ikusi behar da bakoitzaren maila, esan deuna, ze ikasketak egiten nahi dian, eta horren arabera, beraien beharren arabera eta fakultateen arabera, entrenamendu batzuk egokitu. Agian batzuk bigarren urtekoa izateakin emateu ez, baina urte bat gehiago izateakin aldea dago, orduan karga aldetikan ordu gehiago ahalko ditu sartu, igual astean zehar, eta lehenengo urteko adibidez, karga gutxigo sartuko du. Orduan garrantzitsua da nik uste behiratzea aurreko urtetan zenbateko karga sartu duen, horren arabera urtero ematen den pauso hori, beraien karga kantidatea egokitzeko. Juniorretan, nahiz eta batzuk maila handigoa edukiagatikan, batzutan gaur egun helburu irreala jartzen dira eta eskola alde batea uzte batzuk, baina nik kasu honetan saiatzen naiz garbi uzten juniorrea adin horietan garrantzitsuna dela lehendabizi eskola eta horren arabera preferentzia eskolei eman da, horren arabera jartzen dira beste entrenamentuk. Genetika da garrantzitsua eta lana da garrantzitsua. Batzuk esaten du lanakin bakarrikan lortze duela helburu bat, benetan gauzak saiatzea lortu ite diteula eta hori ez da hola. Legia nik ez dauzkat igual fakultatek hobenanak, orduan nik hobena bezala entrenatzaile ematen naiz izango hobenena. Orduan, biak dira garrantzitsuak, benetan ona izan nahi balima dugu eta gure errendimendu aldan altuna izateko egin behar dugu guk aldeun lan gehiena, baina benetan ona izateko biak dira garrantzitsuak eta biak hartu behar dira kontuak. Jauzia ematen dutela urtez urte. Hau da, juvenil batek urrengo urtea pasatzean jauzia ematen du. Juvenila bigarren urtetikan, sub-23 lehenengo urtea, jauzia ematen du. Eta berdina afizionatutan, sub-23 lehenengo urtetikan elite batea alde handia dago. Eta alde handi hori nik uste nabaritzen dela karga sartze horretan. Legia erresiago asimilatzen du karga zemat eta zarragok dianen, eta orduan lan handiagoa edukitzeu adibidez elite batek, sub-23eko lehenengo urteko batek baino. Eta horrek eragiteu emaitzetan datuak asko zobego diala. Orokorrean, fisiologikoki, zarrago izateagatikan karga erresiago asimilatuko zu adinagatik, baina biak dira dudigabe nik uste.
arrazoi handina dela bai, adina baina gehiago urte asko damakizkizulako karga hori gehiagoz eta gehiago sartzen, eta esan deun prozesu hori, evoluzio hori damakizulako urte askotakoa. Kadete lehenengo urtetikan, 2, 3, 4, 5, sub-23 eta iristen, 5 urte edo urte horien lana asko notatzen da. Arrazoi handina hori izango da. Behin denboraldia amaitzean tarte bat behintzat geldik egotea, benetan reset bat itea, bai mentalki eta bai fisikoki, eta horren ondoren ikusi behar dena da kirolariakin ze helburu izango ditun, horrekin batea gutxi gora bera ze kalendario izango duen, adibidez ziklokrosa edo pista edo egin behar duen, edo zuzenean karreteran hasi behar duen, eta horren arabera planifikazio bat osatu, bere beharren arabera eta bere baliabideen arabera. Denak ez duelako ez material berdina, ez ordutegi berdina eta bizitza berdina. Batek potentziometroa baldin badu, entrenamendu orokorren potentziometroan arabera jartzea. Horrei gehitzea baita ere pulsometroan bihotz maiztasunan baliabidea, batez beak kirolariak duen barne karga hori neurtzeko eta horrekin baita ere informazio estra hori erabiltzeko. Baina netzako oso garrantzitsua dana da komunikazio edukitzea txirrindulariakin, beak komunikatzeko benetan ze sensazio ditun eta nola sentitzen den, horrek dulako benetan eragina handina nire ustez. Nik gustatzen zait, esan ditenagatik nola ez dian profesionalak, oraindik esan deten junior eta afizionatuak edo, gustatzen zait astez aste joatea. Ez dakizu ze azterketak izango dituen, viaje bat dauken, edo zer izango duen. Orduan, entrenamentu jartze ditut astez aste, eta entrenamentuk normalen gustatzen zait izatea astelehenean deskantso hartzea, eta horren ondoren, hurrengo 6 egunetan entrenamentua sartzea. Orduan, 7 egunetatik 6 egunetan entrenatu eta deskantso. Hoi da, 7 egunetatik esan dut 6etan nite duela kirola, eta 6 horietatik behintzat bat lehiatzeko izatea normalen edo 2. Orduan, garbi eduki behar da urteko ze garaietan gauden, hau da, aurre denboraldien bai fondoa esan deuna edo erresistentzia hori lantzeai garrantzi gehiago emango diogu, urten zehar landu ezin dituen gauza horiek gehiago landuko ditugu, eta urten zehar nire ustez garrantzitsuagoa da, batez asteburutan ondo iristea, lankarga handigia ez ematea asten zehar, eta benetan freskotasun hori mantentzea. Azkenen guri kalidadea emango diguena eta hobekuntza emango digun entrenamendua lasterketa beha izango dalako. Beste kiroletan agian ez duenen hainbeste lehiatzen erresagoa da. Hainbeste lehiatze duen kirol baten zailagoa da, baina esan deten bezala lasterketa horiek entrenamendu modun hartu behar dira baita ere, alegia, batzutan helburu baldin badeu karrera konkretu bat, aurreko lasterketa horiek agian ez ditugu helburu bezala jarriko. Orduan, lasterketa horiek erabiliko ditugu bai fresko iritsiz eta bertan errendimendua bilatuz, baina ez hainbeste. Agian helburu horretan bai bilatuko dugu benetan txispakinotea, baina aurrekotan agian bilatuko dugu fatiga puntu batekin iristea eta emaitza ahaztu eta entrenamendu modun hartzea. Denbora edukiko bagenuke lehiaketa gutxigokin entrenamenduetan zentratzeko, agian aurre denboraldiak ez zuen hainbeste garrantzi izango eta urten zehar egindako lana garrantzi handiago izango zuen. Baina behin nola urte hasieran hasten dian oso lehiaketakin eta urte guztian jarraitzen duen, benetan lana egiteko momentua aurre denboraldia dela pentsatzet, eta orduan aurre denboraldi on batek normalean urteko emaitza onak ekartzen ditu. Orduan nire ustez garrantzitsua aurre denboraldi ona egitea. Urtea ondo hastea eta fuerte hastea, eta gero benetan fuertegi bazea edo hanka altxatzea. Zergaitik gazte bazea aurre denboraldi txar batekin eta ez oso fuerte, zaila da lehiaketa asko hauekin puntu honera iristea. Txirrindulariak beak, kasu honetan Alexek, beak urte askotan egin duen lanakin, hau da, nik aukera izan dut aurten beakin lana egiteko, eta bai sentitzet lana ondo indeula, bea ondo ulertzea eta nik ondo ulertziotela konsideratzea eta bion arten lana ona egin deu, baina nik uste arrazoi nagusiena kasu honetan dela, aurretik egin duen esan deuna evoluzioi oso ona izan delako. Urte askotan asko lehiatu du, eta atzetikan aurretikan eduki ditun entrenadore horiek benetan lan ona egin duelako eta nik azkenengo laguntza horiek bakarrikan eman diot. Ander Altuna izan da, eta bere kasuan azken urtetan Alexei prestakuntzan Anderrek lagundu zion pila bat, orduan
emaitza hauek lortzea ez da nire lana bakarrikan, nire izan da azkeneko ginda edo esaten dana, eta aurreko urtetan Anderrek gindako lana nik uste goraipatu behar dela, eta lagundu du baita ere beak orokorren urte garai hortan piko de forma ona lortzen dula. Alegia, batzutan ez da izaten bakarrikan entrenamenduen evoluzioa, batzutan izatea pertsonek izaten duela urte garai bat hobea, eta orokorren momentu horta ondo iristezan, baina horrez gain egia da begia botata genula Nafarroko itzulian, beak esan zuen bezala aurreko urteetatik zuen rekuerdongatik eta gogo handia zuen, eta behai asko lagundu diona da dudigabe aurten Kopa guztia, Kopa Espainia guztia lehiatzeak, horrek benetan pentsatzet nibela handia eman diola, eta aipatu behar da bai, Kopa Espainia egiten izan momentu horretan, helburua jarriz aste garrantzitsu hauetan, Navazerra da neontzala 4 aste alturan entrenatzen, eta igual Kopa Espainia batzuiri ikusita behantzako lasterketa hobenak ez ziela garrantzi pixkat kendu genion, eta horrekin saiatu ginen hor karga gehiago sartzen, batez ere fetxa hauetan fuerte egoteko, deskantxo on baten ondoren. Duda genitun, nola joango zen, baina bai lagundu dula, igual jetxi zanen lehen astetan ez zituen sensazio hobenak izan, baina aste batzuk pasa ondoren, benetan ikusi du salto handia jo dula, alturatik jetxi ondoren, eta bere inoizko mailik hobena lortu dula.